esan behar dugu, zenbat soluzio dauden, baina bat zigabe. Orduan, zer egin behar dugu? Diskriminatzailea erabili. Diskriminatzailea da, erroketa honen barruan dagoena. Hau da, B berbi, ken lau afe. Badakizu, atatzen bada positiboa bi soluzio daude, atatzen bada negatiboa ez da soluziorik, eta atatzen bada 0 soluzio bakarra. Edo berdina bi aldiz. Guaz ikusta, lehenengoarekin. Dugu A, B, C, A zenbada bat, B, bat, C, bat. Guaz ere egitea, diskriminatzailea. B berbi, bat bider bat, bat. Ken, lau, bider bat, da bat ken lau, da negatiboa, ezta? Horrak esango dugu, soluziorik ez. Lehenengoak ez du soluziorik. Bigarrena, jarriko dugu, A berdin, hamar, B berdin, hamar, C berdin, hamar. Segurazki, soluziorik gabe izango da, ezta? Horren oso antzekoa da. Ea zegartatzen den, diskriminatzailea berdin, B berbi, hamar bider hamar, 100. Kendu behar dugu, lau bider hamar, bider hamar. Zenba da, 100 ken, lau bider hamar, 40. Bider hamar, 100. 100 ken 100, negatiboa. Eta soluziorik ez. Urrengoa. Hau aldatuta dago. A berdin hamar, B berdin hamar, C berdin minus hamar. Guaz ikustea, diskriminatzailea berdin. B berbi, hamar bider hamar, 100. Ken, lau, bider A, bider C, minus dela. Horra zango du, minus hamar. Zenba da, 100, ken, lau bider hamar, 40. Bider minus hamar, minus 100. Minus 100. Hau, 100. Eta, ke minus da, plus, horan, 100. Gehiarean, posteo positibo. Horan da, bi soluzio. Positibo denako. Azkena. A, hamar. B, 20. C, hamar. Zer jarriko dugu? Berdin. B bider bere burua. 20 bider 20, 100. Ken, lau, bider A, hamar dela, bider C, hamar dela. Horan da, 100. Ken, lau bider hamar, 40, bider hamar, 100. Zenba da, 100, ken 100, 0. Horan, soluzio bat. Gogoratu zaitezte, Egon behar dute ordenatuta, Ze ematen dute desordenatuta, gazingo benuke. Lehenengo ordenatu eta gero esan soluzio bat, bi, edo ez duen soluziorik. Orain, egiaztatzeko zer egin behar dugu? Isaren ordez 15 jarri. Eta gehituko zaigu, eraiketa kombinatu bat bezala. Horren, askiriko gara. 5, parentesiarekin, isa, zer jarri bat dugu? 15. Gehi 6, itxi parentesia, ken, ereki, bi, toan bat dugu puntua jarri, bestean nastu baitezke. Horren, isa, 15, ken, bat, berdin, 5, bider, puntua berdiro ikusi duzun bezala, 15, gehi bat. Zer gehi bat dugu leheneko? Parentesia. Horren, 15, gehi 6, 21, beraz da, 5 bider, 21. Ken. Eta uzten bada. Lehenengo biderketa egin behar da, eta gero kenketa. Horren, 2 bider 15, 30. Ken bat, 29. Berdin. 5 bider 15, 75. Gehi bat. Horrein goitugu biderketa bakarra, jazdu besteik. 5 bider, 21. 5 bider bat, 5, 5 bider bi, 10.
5, ken 29, berdin, eta batuketa egin dezakegu, 76. 76 ateratzen alda, guazen keketa egitea. 5, ken 29, bederatzitik 15, 6, eta bat bururako, 2tik bederatzira, 7. Bai, egiaztatu dugu, biak, berde atatzen direla, isa 15 denean. Egiaztaketa egiteko hemen ere egingo dugu. Isaren ordez jarri -6. Orduan, poliki jarriko dugu. 2, ken, marra, behan 15, eta goian zer dator. 3, ken, 2, bider, puntuakin, eta isaren ordez jarri behar dugu -6. Hemen, minusarako behar dugu parentesia. Jarriko dugu -6. Berdin, -6 lehenengoa da. Lehenengo baldin bada ez da behar parentesia. Ken, marra, behan 3, goian zer dator. 3, ken, eta zer jarri dugu -6 berdiro. Parentesia artean, hau bai, gehiamar. Nondik hasi behar dugu? Hasi beharko genuke eragiketa hauek egiten. Bai hemengoa eta bai hemengoa. Zergatik bestela ez zaigu gelditzen zatiki bat. Horran, goian zer egingo dugu? Kenketa lehenengo edo biderketa? Biderketa, kontuz horrekin, Horren egin behar dugu. 2 bider -6, zen bada -12, behin aurrean, ken bat du. Horran da, plus. Horran jarriko dugu horrela. 3, gehi 12. Berdin, hemen, ken 6, eta hemen zer gelditzen zaigu. 3, ken minus da, plus. Horran, 3, gehi 6, bederatzi, eren, gehi 10. Hori egin dugu. Horren, bigarrena, 3 gehi 12, 15. Eta 15 eta 15, bat. Horran jarriko dugu. 2, ken, bat. Berdin, hemen, -6. Egin dezakegu zatik eta hau, behatzi zati 3, bai, zenbat gelditzen zaigu. 3. Horra jarriko dugu, horrela, gehi 10. 2 ken bat, berdin, hemen ere bat eta bat digu, bestela, hau za izango soluzioa. -6, ken 3 zen bada, -9, eta -9 gehi 10, bat. Eta egiaztatu dugu, beste bat arte, agur.